Egia esan, zan gutxi gara bera ima? Larun batean bukatu oso nekatua. Egia da, egun osoan eramala hortan pentsatzen eta buruari jain bat buelta eman izkiola. Eta bukatu nunean izan zen alibio moduko bat, gainetik endu nuen zama pila bat, baina momentuan bertan oso pozik gelditu nintzen. Bi irakurketa egin ditun, irabazlea atera zana Xanti Agirrezabalarekin egin nun eta Iñaki Rikarte izan zen zuzendaria. Eta gero ere haitu nintzen Mirengo Genolarekin eta hori irtan ere Iñaki eukin nuen zuzendari. Horratzen eman ditut azkeneko bi ikasturteak. Nahiz eta lehenago horratzen txikien taldean ere egon nintzen. Eta egesan oso guztua, bai horratzen eta bai orain Donostin, baina gauza batek ez du besteak entzen. Ni ez bi gauza konpaginatu ditun. Nire bizitza profesionalizatu nahi hori antzerki amaterrarekin konpaginatu ahal izan nun, aurten justo ez. Profesionalizan nahiko nuke, bai. Baina alde amater hori ere ez nukeatzen utzi nahiko. Bai, herrian egia esan, arte eszenikoekin orokorrean, antzerkia agian dantza baino gehiago lotura badaka. Eta hortaz ere nahiko harro egia esan, eta badaukat ikusteko aukera hori ere. Ze bai, garrantzitsu iruditzen zait aktore bezala edo sortzaile bezala ikustea besteen lana eta fijatzea gauza batzutan. Garrantzitsua iruditzen zait ere lezok dauzkan egitasmo hauek. Saiatzen naiz idazten, noizean behin, okurritzen zaitenean gairen bat edo landu den nahi detenean gairen bat, batez ere antzerkia idazten dut. Eta gero horratxerako, gau beltzerako eta hola gauza motzen bat ere idatzi dut, bai iaz eta bai aurten ere. Oroar, nik esango nuke jendea ikosta egiten zaiola. Bai ikusle modun jutea, bai aktore edo dena delako bezala parte hartzea. Ez dakit oso ondo zergatik izan daiteken, ze eskaintza pila bat dago. Galdera ona, gaiztoren bat, personaia gaiztoren bat. Edo kamikaz konpainiak egiten duen antzeko zerbait oso koloretxo oso deigarria, oso handia bezala. Norekin... Ez dakit, Aitziber Garmendia bat aipatzearren adibidez, gustora egingo nuke. Xantirekin ere egingo nuke beste zerbait, gusto egon nintzen lanean testu laburretan eta errepikatuko nuke, beraz. Mendik aurrea zer, nik formatzen jarraituko dut, eta aldeten nenean ontara dedikatzen saiatuko naiz.